nahi naizenean eta ideien ganbela ikusi denean, oso gauza interesgarria iruditu zait. Orexa bezalako herri txiki batetatik eta beti enek hori izaten dira moduan, radarren azpitik dabilen herri bat izanik, gero eta agerian gehiago jartzen ditu bere ideia hauek eta guztiei zabaltzeko oso interes handikoa den ekimena dela uste dut. Eskertzekoa, eneko. Berriro be, mi esker gonbiteagatik eta guazen horrelako ekimenak sustatzera, zen eta ideiak hanmendik horrelako lekuetatik irtetzen dira, eta hemen danok gaude politika publikoak eta politika komunitarioak aurrera ateratzeko prest.